gaur Arbizun elkartu gara neska gazteok, Euskal Herriko neska gazteok. 200 pertsona gaude, gutxi gora bera, 200 neska, eta bueno, hasi topaketa hasi dugu zirko batekin. Eta, bueno, gero hiru tailer egon dira, nik engura tailerren egon naiz, eta oso gustora. Eta, bueno, gero asamblada erraldoi bat egin dugu, iraganari begira, ez? Eta, bueno, Euskal Herriko neska gaztei buruz hitz egin dugu, eta, bueno, eta orain bazkartzen gaude, eta gero danak, pues, bueno, suposatzen denak, Iruñara goaz, Altsasuko manira. Eta, bueno, apur bat eduki aldetik, bai goizekoak suposatu duela apur bat gure arteko ezagutzaz gain, gure artean eztabaida konkretu batzuk emateko, kontuan izan da hemen elkartzen ari garen laneska eta gazte bezala zapaldua garen eta realitate berdina daukagun sujeto bat. Orduan, bueno, apur bat goizeko tailerrek erantzun diote behar ditugun eztabaida batzuk ematera. Eta, bueno, hortik aurrera ere badaukagula bide luze bat egiteko eta gaurkoa izan dela puntu bat bide luze horretan eta segiko dugula neska gazteo gure errebeldia guztiarekin bidea markatzen eta zirikatzen.